Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak Pirinioak Bialde saiora. Gaur Izaban gaude eta gure lagunak Areten. Egunon, aldiuntan Atagatzeko herriaren ezagutza eginen dugu, hemengo biztanle eta langile batzuen ezagutza egitez. Kaixo, Aitor. Kaixo. Zer moduz? Ondo, hemen ea ze kontatzen dira zuen. Kontatuko diguzu nor zaren zu? Bueno, ni Aitor Perez dut izena eta bueno, pues hemen Isabako zinegotzia naiz. Aurten, orain abiatu berri dugun legealdi honetan, sartu nintzen. Aurreko 4 urteetan egon zan taldearekin laguntzen eta egin nintzen, eta orain tokatu zait, hemen bizkat nolabaiteko auzola nahi izaten dago ere, eta 4 urte hauetarako tokatu zait kargu hartzea. Eta nola erabakitzen nuen sartzea edo, nola tokatu zaizu hau? Bueno, azkenean hau da, esate izuan, nolabeteko auzolan moduko bat, ez? Azkenean da lana voluntarioa da, egiten dezu eta zergatik Isabaren alde zer egiteko. Ikusten dugu aukerak daudela hemen harrian gauzak egiteko, eta horregatik azkenean taldetxo bat bildu ginen ja duela 4 urte, 2015ko hauteskundeetarako, eta aldaketa txoren batekin, aurrera egin dugu, batez ere ikusten dugulako Izaba bezalako herri batean gauzak egin daitezkelako, eta gustatzen zaigulako herriaren aldeko lan egitea. Eta ze gauzak egin nahi dituzue? Bueno, nolabait herriari bizitza ematen jarraitu. Ikusten dugu, hemen herri txikietan gertatzen dena dela, pixkat despopulazioa izan daiteke daukan arazorik larriena, eta horren kontra nolabait gure laguntza txikia behintzat ematen saiatu, eta nola egin, herria behar bezala atondu, hemen daudenentzako zerbitzuak jarri, ahalik eta zerbitzurik onenak, eta dauzkagun gauzak mantendu, eta noski berriren bat sartu daiteke beti ere, diruak uzten digunan arabera saiatu egiten. Eta esan duzu, azken 4 urtetan ere lanean ibili zarela Isabaren alde eta zer egin duzu, ekintza konkreturen bat bururatzen zaizu horrela kontatzeko? Bueno, gehien batean genuna iritsi eta berehala izan zen kontuak zeudela nahiko gaizki, segulako zorra eta nolabaiteko ordena jarri kontu horietan. Azkenean herri hauetan gainera ez badezu behar bezalako diru kontaketa batea ematen, pasatzen bazara gastuak eta egiten, orduan zaila baldin badauka herri txiki batek etorkizuna, are zailagoa hartzen diozu. Orduan hori izan zen gure lehendabiziko lana. Eta gero proiektu zehatzak, adibidez oso proiektu polita da, sortu dugun udal komertzializatzaile elektrikoa. Da Euskal Herri mailan dagoen bakarra, eta Izabak daukan eredu energetikoa baliatuz, sortu genuen, nolabait elektrika handiei, nolabaiteko kompetentzia edo behintzat egiteko, baina hemen Erronkari Bailaran sortutako enpresa bat da, oso proiektu politarekin, izan ere energia berdea saltzen dugu, eta nolabaiteko jasangarritasun energetiko hori sustatzea izan dugu helburu, eta egia esan oso gauza polita da, izan ere ez baita bakarrik hemengo biztanleentzako, baizik eta penintsulako edozein pertsonak lortu dezake, izan daiteke, edozein pertsona, izan daiteke komertzializatzaile elektrikoen bazkide. Eta orduan, uste du gauza polita dela. Hori lortu ahal izan dugu, Izabak daukalako ere zentral hidroelektriko bat eta sortzen du bere elektrizitatea. Eta orduan, oso eredu eta lanean hasi ginenean ikusi dugu oso gauza interesgarria dela eta Isabarentzako ere irudi oso jasangarria ematen dio.
Eta ze datu gehiago aldizkiguzu eman Isabari buruz? Herria ezagutzen ez duen norbaiti nola deskribatuko zenioke? Esango nizuke lehenik eta behin dela Erronkari bailaran dauden herrietatik, nolabait Bellaguako bailarara sartzeko azkeneko herria, bere zerroldan 451 pertsona daude, baina egun ez egun neguan adibidez bizitzen, oain udan egia da jende gehiago dagoela, baina egun ez egun neguan 301 pertsona bizi dira. Eta, ekonomian aldetik, turismo sektoreak dauka indar gehien, momentu honetan, bere garaian abeltzantzak zeukan indar gehiago, baina, toki gehienetan bezala abeltzaintzak nolabait galdu du, eta hemen, zorionez ere, beste sektore batek, turismoak kasu honetan hartu du errelebo hori, eta esan horrentxe bertan, hori da nik uste sektorerik indartsuena. Eta jakingo zenuke zenbat turista etortzen diren, edo zenbat bisitari dituen Isabak? Datu zehatik ez dizuete emango, hori igual turismo bulegoan esango dizuete hobe, baina milaka direla zorionez ere daukagulako nolabaiteko urte osoko turismoa. Adibidez, garai honetan udan jende gehien dagoen garaia da, azkenean daukagu hor Bellaguako eta gero Lintza inguru hori hemen Zuriza inguruan dauzkala Hiru Erregen Maia, Petretxema, gero Bellago aldean Auñamendi, La Kartxela, Lakora, mendi oso ezagunak eta jende asko horietara dator. Gero udazkenean ere, Irati hemendik oso gertu daukagu eta horrein bogan dagoen ez Irati, ere heltzen zaigu bertara jonten den jendea, azkenean hemen oso, Iratin ikusi daitekenaen oso eremu paretsuago izan ditzakegu, eta gero berriz abendutik aurrera elurrarekin hasten gara. Eskipistak dauzkagu hemen, hor daukagu eski zentrua ere, eta gero Areteko alpinoko eski zentru ere hortxe daukagu, eta orduan neguan ere badaukagu aukera hori, eta gero berrian, hasten gara gurpilarekin, eta egia esan alde horretatik hilabete gehienetan badaukagu turismoa o turistak erakartzeko aukera. Eta garaiaren arabera, suposatzen dut adin desberdinetako jendea, ez? Eta gero, badakizu nondik datozen gehien bat? Euskal Herri mailakoak asko etortzen dira. Ingurukoak gehienak? Gipuzkoa, Bizkaiakoak gehien bat, Gipuzkoarrak asko. Eta gero ere, beti turismoko jendearekin hitz egiten da esaten digute Madrid, Valentzia eta Bartzelona direla gehien erakartzen ditugun turistak. Beti izaten ditugu hemendik eta gero ikusten duzu orain adibidez abuztuan hemen inguruan egon da ikusten da, kanpoko jende asko eta hori Valentziakoak asko, gero Bartzelonakoak eta Madrilekoak ere. Eta zeren bila datoz, lasaitasunaren bila edo mendian ibiltzeko? Nola ezagutzen dute? Nola heltzen dira Isaba ezagutzera? Azkenean Isaba Erronkari bailara baina adibidez Bellaguak asko ematen diegu. Bellagoa bailarak badauka, esaten dezuna, lasaitasun hori, natura hori, baina gainera badaukazu ere mendi zehatz batzuk, agian ez ditugu Aragoin, hemen ondoan daukagu Aragoi eta hor dituzu 3000 metrokoak edo zailtasun tekniko gehiagoko mendiak, baina hauek familian adibidez etortzeko erresagoak dira, gero bakoitzaren bilatu nahi dion zailtasunan arabera badauka aukera, baina adibidez familiak eta etortzeko oso eremu egokia da. Orain, bailara mailan, homologatu dira kilometro pila bat senderismo egiteko eta bar, eta egia esan horrek, oraindik ere promozioa egin gabe dagoen arren, asko eman behar dio bailarari izan ere, Bellaguako errefugioan orain berritzen ari dira, Poktefa proiektu baten barnean, eta eraikina bera birgaitzeaz gain, egin dena da, ia 200.000 euro inbertitu dira sendero hauen homologazioan, eta horrek asko eman behar izan ere, toki askotan bezala, senderismoak senderismoan bogan dagolako, eta aukera handiak, Erronkari bailarak aukera handiak eskaintzen ditu horretarako. Eta zein esango zenuke direla erronka nagusiak Isabarentzat, etorkizunean? Erronka nagusiak? Asko. Baina agian izan daiteke eta politena populazioa mantentzea. Hau da, beherakaduala argi dago, zahartzen ari da populazio hori, eta orduan politena izango litzateke eta udal moduan nola baiteko populazio hori finkatzea.
Horretarako zein behar da, albezain zerbitzu honenak eskaini, gazteak hemen gelditu daitezen. Erronkariko eskolan dauden Isabako gazteak, edo kanpotik heldu daitezkeen pertsonentzako eskaini zerbitzu batzuk zeinekin bizitza proiektu bat garatu dezakezu. Eta esango zenuke zenbait zerbitzu falta direla? Falta zaizkigu, badaude hainbat kontu, gehien bat esango nuke zerbitzu aldetik, falta dagoena gehien bat direla lanpostuak. Lanpostu finkoak edo gazte batentzako erakargarriak izan daitezkenak gehienak gaur egun ostalaritzan dira, eta ostalaritzan ez da lan erresa, lan gogorra da, asteburutan lan egin behar duzulako, jaiagunetan eta bar, aukerak bat daude, baina gazte batentzako igual beste gauza batzuk eskaintza ere ez legokia gaizki, eta batez ere ez egoteko beti turisten araberako nolabaiteko oreka batean egoten, ez? Turisten noizbait esango balute ez goaz ara, kolokan egongo ginek, ez? Horregatik pixka diversifikatzea ez legokia gaizki. Eta zerbitzua falta direnak, badaude dendaren bat falta dela, esango lizuke baten batek, gaur egun orain farmazia berreskuratzen saiatzen ari gara, eta aurkizago dugulako ere ziur gaude. Baina, nik uste nahikoa badau zerbitzu daudela gauden tokian egoteko. Eta hemen udaletxean nola antolatzen zarete, nolakoa da zuen lana? Esan dizuan bezala, kasu gehienetan, alkateak bai dauka soldata bat, eta bai profesionala da, izango genuke, baina beste guztiak voluntario moduan. Orduan, zure bizitzatik denbora hartzen duzu eta udaletxari edo herriari eskaintzen diozu, ez? Ezkenean, zaude gustatzen zaizulako eta denon artean pixkat, osatu dugun taldean artean, banatzen ditugu zereginak eta bakoitzak bere arloan, gutxien gora bere, horretan. Zenbat pertsona zarete? 8-9 pertsona, gaude momentu honetan. Eta elkartzen zarete ezakita? Noiz behinka elkartzen geha, egunez egun ere, harremana daukagu hemen toki txikia izan da, eta orain teknologiekin oso erresa da harremanetan nauta, baina gero noski bilerak egiten ditugu, batzuk nire kasuan Iruñan bizi naiz, baina astez ere igotzen gara, eta bileraren bat egitera, edo plenoak direla, edo jendearekin bilerak egitera, tokatzen dara. Eta inguruko herrietako udaletxean dagoen jendearekin baduzu harremana? Harremana beti izan da, baina gainera erronkari bailarako 7 herriek osatzen dute erronkariko batzordea. Eta erronkariko batzorde horretan egoten dira beti bizpahiru kide udaletxe bakoitzekoak. Orduan, beti hor izaten dira harremanak. Eta egiten dituzue proiektuak elkarlanean? Azkenean... Aipatu duzuna ez, senderismoaren... Hori adibidez, nolabaiteko edo turismoa promozionatzeko ekimen bat egin denean, ez dauka logikarik Isabak bere aldetik bere promozioa egitea edo Burgik bere aldetik bere promozioa egitea, ez? Edo zein herrik, baina kontua da denek batera egin dezagula, ez? Edo erronkarik esaten bada, nik egin behar dut, gun gaitezen bailara bezala, eta hori da toki guztietan esaten digutena, Nafarroko gobernuarekin aritzen zarenean, esaten zuten, torri zaitezte bailara bezala, denak bat zarete, kasu honetan 7 bat zarete, ez? Eta, ala egin behar da, ez da beti erresa izaten, azkenan 7 herri, 7 iritzi direlako, baina, saiatzen gara. Eta mugaz bestaldeko herriekin baduzuen nolabaiteko harremanik? Badago harremana, naikidetza itun bat badago Isaba eta Aret artean, esaterako, eta gero badago orain abuztuaren 21ean egiten da urtero, nolabaiteko mugarrien festa moduko bat, izaten dela Arami, Santa Grazi, Aret eta Lesatas eta Isabaren artean. Azkenean da, Isabak dituen 4 bestaldeko 4 herriekin, muga horiek berritzeko modu bat, elkartzen geha eta bar. Badago harreman hori, instituzionala nolabait, baina gero geografiak ez digu erresa jartzen. Gero baude hilabete batzuk, nun
oso zaila den komunikazioa, berezik eneguan noski, oso zaila den komunikazioa, errepide zaila dalako, ia 2000 metrora heltzen den errepidea dugulako, eta elurrekin ez da erresa. Baina gainera ere, elurrik gabe ordu beteko ibilbidea daukagu aretera adibidez heltzeko edo Santa Graziara joateko. Orduan direla, herri hurbilen dauden herriak. Orduan ez da adibidez ez dakit Baztanen edo beste leku batzuetan beran edo izan dezakete harreman hain gertuko hori. Eta senidetasun akordio horiek badakizu noiz eta nola sortu ziren? 1976an, areteko kasuan, zeda pixkate sendoena edo dana aretekin daukagu, eta 1976an. Izan ziren Emilio Arnaut izeneko alkate bat zegoen hemen Isaban, eta Juan Lon, hor areteko alkate zana. Eta, bitxia da, hor artxiboan beratzen hasten zarenean horrelakoak eta nola guzti hori sinatzeko edo adosteko, nola joan behar ziren Luzaideko, hemengo errepidea ez zegoen zabalik oraindik, Luzaideko mugatik joan behar ziren, eta pasatu zitezken bakarrik muga zabaltzen zutenean. Zer orduan itxita zegoen, eta zabaltzen zutenean orduan joan zitezken da. Badaude gauza bitxiak, gaur egun errepideak toki guztietan dauzkagula, oso arraroak emate dutela, baina orduko hartakoa. Eta mantentzen da, urtero, edo juten gara hemendik aurten egon ziren areteko jaietan, orain irailen bauzkagu San Ziprianeko jai txikiak direnak hemen Isaban, eta etorriko dira ere areteko udaletxeko hainbat kide, eta mantentzen da nolabait. Eta harreman instituzionalaz gain, uste duzu herritarrek ezagutzen dute, existitzen dela senidetasun akordio hau? Bai, ezagutu baiz, urteetan izan dira, beti etorri izan dira alde batekoak eta bestekoak, eta alde horretatik bai, gero ere adibidez hemen 3 behien zerga ospatzen da, uztailaren 13an, eta bada ere oso ekitaldi bitxia, hau bai dela, ez dago argi noiz daukain jatorria, baina 1375koa da idatziz dagoen lehenengo dokumentua, baina aintzinagokoa da. Beraz, mende askotako kontua da, eta nolabaiteko bake itun bat omen da, eta hor bai elkartzen dielako ez bakarrik udalak, juten direla hemen nolabaiteko itun hori berriz ere sinatzera, hor mugarri baten gainean jartzen dute eskua eta paksagoan esaten dute ez, juten dira hemengo 7 udaletxeak eta gero areteko udaletxeko kideak juten dira eta horre egiten dute. Eta horra bai, hori kargu ez arago, izaten daia ekitaldi handiagoa, bazkari bat egiten da, eta bi aldeetako herritarrak egotzen dira, izaten da gauza polita. Beraz, herritarren artean ere badago harreman oso estua, izan zen estuagoa, izan ere, senidetza akordio hori sinatu zanean, hainbat klausula dauzka, eta horien artean izan zen nolabaiteko eskolen arteko trukaketak eta egiteko. Eta garai batzutan bai izan zirela, etortzen ziren, horretzen ez beti txikitan, etorri dela korresponsal, norbaiten korresponsala etortzen zen ume bat, baina beste tokitan egiten dien bezala trukaketak, etortzen ziren hemen, eta egoten ziren denboralditxoak, eta gero bueltan joten ziren hemengo gazteak ere ara. Utzi zailo egiteari, eta izango litzateke gauza polita, sendotzeko pixkatze bestela egia da, ez dela nolabaiteko harreman oso sendoa. Adibidez, egiten da nolabaiteko harremana eskiatzea doan jendeekin, hemendik areteko estaziora joten dira, eta bertako jendearekin nolabaiteko harremana bai, baina herrira oso gutxitan jaisten da, arete herrira oso gutxitan jaisten da jendea. Eta zuk ezagutzen dituzula hango udaletxeko jendea, uste duzu lan egiteko modua eta desberdina dela? Bai, hor dago muga bat eta Pirinioek orokorrean uste Frantziar estatu eta Espainiar estatuen arteko lan egiteko moduak oso ezberdinak direla. Eta beste gauza batzu hemendik pasatzen zara eta hango erritmoak ez dituzu hainbeste ulertzen azkenean, arazoak antzekoak izango dira, baina hori hor mugak Pirinioek, hor muga geografiko bat izanik ere, nik uste badirela ere beste, sortzen dutela beste funtzionatzeko beste modu bat ere bai. Eta ausartuko zinateke konparaketa bat egitera?
Esatera, ezakitzen bait gauza hobe egite dituzte, beste batzu... Ez egia esan, ez daukat, han daukaten erritmoak bai noski, izan udaletxe bezala, izan pertsona bezala jun izan naizenean Frantziako beste toki batzutara ikustezu erritmoak ezberdinak direla, baina ze arazo dituzten, nola lan egite duten da bar, ez nizuek esango zez berdintasun, zez egitasun gehiago dituztenan hemen baino. Baina ez dituzulako ongi ezagutzen? Bai, hori da, ez dago eta hori da adibidez, agian Euskal Herriko beste toki batzuetan bai izan daitekela ezagutza sakonagoa, baina hemen bai gertatzen zaigu, bai daukagula norabaiteko anaikidetza hori, baina hortik haratago ez dago askoz ezagutza sakonagorik. Eta uste duzu interesgarria eta onuragarria izango litzatekeela gehiago sakontzea, harreman? Bai, bada, baina esatizut, ez da batera erretxa. Izango litzateke, azkenean beti ikasten duzu. Beste kultura politiko ezberdinetatik datozen jendearen egiteko moduetatik ere, egia da ikasten dela pila bat, beste toki batzutatik bezala. Baina ez dut erresa ikusten. Ez dut erresa ikusten, mugak esatizu geografikoki zailtasun handiak eragiten dizkigu. Eta lan handia suposatuko lukelako. Eta pentsa, ez da gure lan, gu voluntario gisa baldin bazabiltza, ibili behar batzea hemendia kostatzen zaizu, pentsa bestaldera joan behar direnak, edo, esan dut bestaldean ere badago profesionalen bat, baina berdin. Azkenean herri txikek dira berdin, eta voluntario lan hori borondate handia behar duzut, egia da, mugitu daitezkela adibidez, eskolen arteko trukak eta hori mugitzea interesgarri iruditzen zaiz azkenean. Egia da hemen, gure artean, frantsesa, hemen ondoan egon da ere, frantses oso gutxi hitz egiten da. Beste toki batzuetan, errexeago izan da, baina hemen oso gutxi. Eta adibidez, elkartu trukak eta hori, sustatzea, polita litzateke, ze txikitatik hartuko balutea bestaldera jotzeko joera hori, agian polita izango litzateke eta aberasgarria seguruenik. Eta orain bukatzeko aukera izan da areteko zinegotzi bati mezu edo galderaren bat bidaltzeko, zer esango zenioke? Nik beti eta inbidia handiz ikusi izan dut nola lehen sektorea iparraldean bai Frantziar estatuan nola tratatzen duten. Adibidez, hemen abeltzantzak esaten duguna, gerozta aukera gutxiago ditu, gerozta abeltzain gutxiago ditugu, eta analdiz, zaila izaten jarraitzen du, noski, baina beste eredu bat bultzatu dute, eta gurea bezalako toki batean gustatuko litzaidake galdetzea, nola zer egin duen administrazioak horrelako lehen sektore potentea izateko. Izan ere hemen ikusten dugu oso interesgarri izango litzatekeela lehen sektore hori berriro indartzea, eta ez da erresa gazte bati esatea animaliak izan behiak edo ardiak edo jar ditzala, ze gaur egun hemen dagoen kontzeptuarekin ez da oso erresa, baina hemen egia da bestaldean beste hartza izateak badukala bere prestigio modukoa, eta hori nik uste funtsezkoa dara gurea bezalako inguru batean, agian hori izango litzateke ingoniken galdera. Oso interesgarria. Mila esker, Aitor, gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei bisitagatik. Eta laster arte. Ondo, nahi zuten arte. Egun hon, Julen? Hier wie ook gisteren halekuk. Bai. Horrian ni Dominik Astoi, hanitxek ezagutzen ni Domino bezala, edo Dominik nahian bezala, atarraztarranuk, 45 urte, eta barik guai 10 bat urte atarratzea atarrazin izala, 10 bat urte igan ondoko kostalian, eta beste zonbait hegoalian ebai, atarratzen nuk lanian, ene anaiaikin jamaiten diagu eta jaikuntzako edo bastizamentuko lantegi bat, eben atarratzen, eta hur banatze lantegi bat. Hoio egiten diagu, bi lantegi hoik atarratzen tutzak, beste lan atarratzen nuke bai herriko etxian zinegotxi edo kontseli, azken mandatian txartuik, eta gu egin ahal egiten jagu aminiat eta kartielen
bultzatzeko eta bardienako egiteko ahalaz eta ni bat animazione, bizitze eta ekarteko gue herri eta eskualdiai. Voilà. Adibidez maiten emaiteko, zer zen programa edo zer jaman duzie lan bezala bat edo bi aipatzeko baizik ez? Bai. Eta kontseilia heltu bat presentatzia zen nur duzien ekipa edo nuekin aiziten? Bai, herriko etxian bagutzak eta hamabost kontseli, hamabost zinegotxi, eta mea du Carnot Villeneuve, bigeren mandata. Voilà. Eta nik errainok, prefosta, baduk gaizahanitz ataratzen. Zen eta erraiteko manean, ez duk bardin hitzegera, basabuko herri nausiaduk, zer erran nahi duk, horren erraiten ebe saltegik, magazik, ataratzen tiela, menez ataraztarentako baizik, basabuientako eta sibotaguzientako prefostae, barritu zeik horatuk gentike bai, horrean, batiak ataratzen gutigo abea, hoita hamabost saltegi edo magazi, ez du gaizki, gu egin ahal egiten diagu horren mantentzeko, ekarazteko beste zumait, bat zerratzen denin beste baten ekarteko, important behita, geho batuk zerbitzu guzik ataratzen, eta erraiten diat guzik edo kaji guzik, eran nahi behita bedezik, hartartze zerbitzik, ospitale bat, zaharretxe bat, bi eskola, bata ataratzen behian, eskola publikoa, bestia alozen eran nahi behita kantu-kantian, hori alkarrikin bizegutzak, ikastola, kolegioa ataratzen, suhiltzairik, nik gendarmeia bate, posta, oan okotz, horro desafio batuk, behitaki gue eskuale txipietan ez dela aiza ebe zerbitzu publikoen mantentzia, mena, hortan gurikatu, important behita. Eta hartako diate gaiten, ataratze, basabu osua horra dela, badenin zerbait, edo josteko, edo zerbitzientako, edo eskolaintako, eta prefosta, hua iziar important behita ataratzen batiagu elkarte xare bat, important bat. Bai kultuan, bai sozial mailan, bai kiroletane, batiagu bi talde aski azkar, bata eskubaluan, ziberoan, nik errainok ez dela ataratzeko talia baizik eta sibo guziaina eskubailuan, eta ulueike horatuk jentezun mait, barretu zeik, hor barik, ziberoian, usteriat, bost bat ekipa edo hamasei, eta berreunt lautan hogei licenziatu. Ez duk bat egazki. Resultata ederekin, oai potikuk eta neskak frantzien mailan, bigeren mailan tutzak, horako herri txipi batentako izigarri ezerduk, eta alde batetik baduk kirola, prefosta, mena ebai egiten dien lana sozial mailan gaztentako, izan dadin zerbait, kirolan prefosta, mena bai gaztik kutsaditian, heben, basabuian, ordian atarratzen, eta burasuentakoe, aitetamenttakoe, haurak ekarten behiti eskubailuraz, ataratzeko salalat, mena jentik berdenboan kutsatzentuk. Algar ikusten die, harremantzu maite egiten die. Hoie, kirola eta sozial mailan, enetako zinez importantuk. Geho baruk prefosta pilota, ataraztarrak taldia, baruk errebotin eta joko garbin, baduk sekzione bate neskentako, eta ustiriat gehu haibuze badela espeantza ezer bat, zen eta gaizabaten erraiteko, aurten errebotian, juniorak frantziako txapelketan finalan zutia, ez die jabazi, mena finalan zutia, aspaldinetzean agitu ataratzen, ordien edetako hoie seinala ezera. Voilà. Ezagutzen ez tienentako ataratze sumat biztan eta heltu bat basabu jane bai, sumat biztan ebadia gutigoa behea. Horrian, ataratzen bagutzak gutigoa beha bosteun eta hiutan hogei bizizale,
Batxabi usuan usteriat 1.000 unguian, horako zerbait, jakitez Sibeu usuan bagiela hama 1.500 egitzen du prefosta mena horako zerbait. Ordian bai, eta deja galtegiten hin desafiua zuntzen horako herri txipi batentako eta meia intako prefosta. Ebe nik erraniokek baruk herriko bizitzia, elkarti, kultura, kirolak, mena geho desafio handiena duk, enetako dudaigabe, eta populazionian mententzia edo emendatzia. Betik maleuski galtzen behitugu jente. Ataratzen, badakik nula den, baduk bortia alde batetik, Maidalena eta Erretzu, eta Uhaitza. Eta bien artin, baduk ataratzeko karika Soholuze, eta ataratzeko karika Plaza Unguian, Bastira Zahara, betiko Bastira. Bi herri hoik elkartu zutia, eta ez du posibilitate handik jenten errezibitzeko. Baduk etxe handi hanitz, eta hoio prefosta beritzeko, jenten errezibitzeko, behesteko izan ditian apartamentu zumait jententako, eta prefosta beti baduk jente, jaiki nahi behitie, eta hortane, haigutzak lanian izan darin posibilitate zumait, baduk lotizamentu bat gainen ataratzen, nahi barin bara nahi antik jaikitzeko, behar diagu posibilitate hoi emane. Enetako horako herri txipi batetan, behar diagu posibilitate guziak eman. Eta geho, azken gaiza batea ataratzen, baiagu labontxa mundia, aski azkar. Usteriat badugun eta dozena bat laboai ataratzen, habosiek eta xuxenka transformatzen eta saltzen behitie, Sibeoko moskinak prefosta eta ontsaduk. Eran nahi behita asuia, asurkia, sahalkia, gazna prefosta. Eta hoio, eraniok egunin gaiza hoik gaintiotan aitzin aitiela, mena ataratzen aspaldiranik, nik maitediat erraitia eta Jean Pitro bedenboan izan zela ikusle aski fi bat, erraitez, barzela bortuko laboantxan, ahalaz, ahalik eta hobekienik, transformatu eta xuxenka saldu. Baliua laboaientako egondatin. Eta ataratzen hortan guintzan, eta hortan guitzake, baruk hunain beste etxalte gaztek hartzen behitie, hoi marka honduke, batuk zumait prefostae norbaitek usten dinin elkartzen, mena kuntaruk aitzina aidarin eta usteriat egunkegunin ataratzen laboantxa guano aski azkar dela eta ikustez gaztik instalatzen tiera, seinale honare. Ataratzen baruke industria, batiagu hunain beste lantegi, bata aski azkar hegazkin zetan, emeka deitzen dut, hunain beste langile, berrogei bat igan ikusteriat, ordean untxaruk, baruk ofizial egin zan hunain beste lantegie, argingoan, maiastu, plombier, elektrizitatian, baruk usteriat xarre eder bat, eta horren unguian bizitien lantegik, eran nahi behita, xaltegi, materiale xaltegi, arra berriz magazi eta arrazinenuk, usteriat egunin ataratzen, kajik berdienako atzamaiten duk. Bai epizeiak, arropak, coiffure, estetiziena, jatetxe, prefosta, ostatu. Nik erraniokek, xarre azken urte hoitan, beti azkar egoiten dela, behardik surbeiatu, xarraiki, laguntu, lartue,
eta hortan herrikoetxien ganik, aski hulian jarraikitzen diagu. Geo baduk merkatu xarreae ataratzen, merkatia beti azkarduk, udan astele henoz, urtien kurtsin amustegunetaik, mena ataratzeko merkatia beti biziruk, ara bastidala eta gazitenuk, ordian badik urte paraskot bat, bastida sortu behitzen 1908 hemetzian, ordian ez duk egunko istoia, eta bastida hoi sortu zia, ebe merkatien inguian, eta merkatia beti horduk. Udan badiagu prefosta gaznafeira, azken urte hoitan intxiatzen diagu bultzatzia, aurten bazia, saltzale besturtez beno habo, denbo edera ginean, bazia jente, gaznaen inguian, ez ardi gazna baizik, ahimintza, behi, uskaldun, edo biharnez, mena beti gazna egile, hua duk kunta. Ataratzen prefosta eta aurten uano besturtez, beno habo, enustez, kendiagu besta ederik, besta komitean batutzak hoita hamar bat gazte, ataraztarrak eta ataratzen inguian, mena ataratzeko bizitzian parte hartzen dienek, eta aurten egindi zigarriko programa, baginan puntu azkar bat, konzertu askieder batekin, huntzataliaekin, mena geho horren inguia bazia gaiza hanitz. Gaztentako, gehitientako, kantalia, ostialegaian, bitale ederrekin, eta lotua egiten dik, igantian, gue lotua azkar bat eta aspaldiko lotua bat, Nafartar laguneki, Otsagabiko laguneki, bi askatu behitikia badikoai, berroita 15 urte bi askatu giela. Justoki zertia harremanak ordin Otsagabiaekin? Dejaik, jentarteko harremanak, hor, aspaldidanik, ene arraitanean generazionia, ene aitetamen generazionia, gue generazionean, baruk eta jentarteko harremanak azkar. Euskaz, espainolez, frantsesez, baruk dila hogei bat urte, zerraitzuko ibarran hobenin euska etzia oai bezain beste emanik, oai haigutzak guago eta habo euskaz, espainoleze eta hoie interesandek, beti beste hizkunt bat ikasten behitek. Daier, herrikoetxien artin intxiatzen diagu eta ataratzeko kolegioa eta Otsagabiko eskolaikin harremanen txortzia ikasleen artin, guiak rajunditian eta kontraioa, prefosta, eta badie posibilitate hanitz. Euska, espainola, frantsesa, ordian gazte hoientako gaitza hanitz lantzeko, enustez. Geo, prefosta, batuk harremanak, lautan hoita amazazpian pastoala bietan eman ginean, Ataratza-Horregia pastoala, geo Ataratza-Horregia eta kultural bizitzia ipatuko diate bai, me bon, Ataratza-Horregia pastoala bietan emanik izan zian, mena behitzen zentzu hanitz, Charles Lecuse, kanpoatuk izan zian, eta Otsagabian errezibituk izan zian, 1500 urtetan, ordin soizak, balik memen bat. Jean-Pitro pastoala Otsagabian eman diagu bai, zen eta biazkatzia eginik izan zian, Jean-Pitro herrikoetxian zenin. Ordian, betik intxiatzen diak, gaizak egiten diagu, balin bada zentzu bat, esplikazione bat. Geo harremanak prefosta dantzataldeen artin, dila amustegun errezipitutiagu Otsagabiko dantzaiak, eta igan hastian ataratzeko dantzaiak hantzutia, behitzen han
Horripian festivala, Otsagabia dila ehun urte, voilà. Eta emantiagu dantzaiek emantie ben repertorioa, Siboko dantzak, han, elkitze edera, beratzu edo sortzi dantzai, lau sonulai, eta sortut, uano, galte egiten hin lotuak eta zebazen, horazkenik eginik izan duk, ataratzeko dantza talia, dantza berri bat, be joimo arantzetek eginik, hua beita okupatzen ataratzeko dantzaietaz, dantza bat, deiturie makillantza ataratze Otsagabia. Duk eta holako nahasketa bat edo mix bat, siberotar puntik eta Otsagabiko dantzen puntiken artin. Eraniokek zankuk, siberotar zankuk, eta makiljokik ebe Otsagabiko dantzak. Eta emandik zerbait harri-garri. Presentatuk izan duk igan egin maulen kantadantza ustediat deitzen den ikusgarrian. Zakat, hitz xuxena denez, me bon, musik eta dantza eskerrik hanik. Eta prefosta igorri diagi Otsagabiko laguner, justo jakin dezen, zer eginik izan zen. Eta halaruk aipatzen gunila, joimoikin aipatu ginean, untxalukek behin Otsagabien emaitia, eta ataratzen prefosta. Eta ez diagu aipatu, die aipatu igan ustailan, akizi eta egin duzien dantzan, igan egin maulen posibilizatekia Otsagabien emaitia. Eta igan hastia, gazte horiek emantie, erraiten dat, izi harriko arrakasta bildurik, eta Otsagabiko jentik, basen afarruan erraiten nien bezal, loreatuk izantuk. Nik lehen zeinan ikusten xuxenin, gaiza edera. Voilà. Ordean beti baruk gaiza berri. Prefosta nahi ginikek eta nuleran ekonomien aldetike, lotua hoik askartu, Otsagabia Iruñaik beita oen bat, holako zerbait, gu ataratzen Paue hartino kasiko oen bate, eta Baiuna hartino oen bat eta kart. Eran nahi beita, amine bat behar hego eran giela, Pirinoetako ibar eder batetan, dudai gabe, mena handietaik aski hurune. Ordian, guk batia gu heben, aipatu diata deja ekonomien strukturan gaiza uanokoze eta agian gehu haibuze ekonomien aldetik struktura aski askar. Barakiat Otsagabian eta Zaraitzuko ibaran hortan lanin haitiela ebai. Gehu ez die han Iruña eta Otsagabien artin herri askarrik guk dugun bezala maule, prefosta, eta beste gaitian oluen. Zen eta basabuan behite jente hanitxe lanin oluen dakigun bezala. Basabiko bizitzientako aski important dela Voilà. Mena, segurnuk, batugula gaitza zumait lantzeko, ikertzeko eta badela gaitza zumait egiteko. Bortuko bizitzia prefosta, iati. Barakiat, iati Siboko gaitian, Basen Nafarroko gaitian eta Nafarroako gaitian, alkarrikin haitiena lanin, diabilten tiela, programa, Europako programa hoik, Poktefa, Feder eta untsa lanin haitiela. Hortan segurnuk, Ataraztaren eta Otsagaberen artin, balizatekila gaitza zumait egiteko Igan egin, izan duk eginik, baduk mementun enguia egiten behitu Euskal pilotain enguian, ikuskizun bat, Pierre-Paul Bersaitzek eginik, egin behitutugu azken bi pastoalak ataratzen, mena Pierre-Paul Bersaitz, sorturik beste emankizu bat, pilotain enguian, laida pilota. Laida pilota elkartia, ez duk ataratzen behian, mena omizan. Eran nahi behita, uhaitz beste gaintian, kantukantian. Voilà, elkartia hor duk. Hordian, horren unguian, egin diagu laida pilota, Otsagabian, igan maiatzin, voilà, eginik izan duk han. Erraiteko, gue kartieleko eta Otsagabien arteko harremanak, azkartiela, eta
betekin siatzen tugula bultzatzia, eta surtut lehen gaiza, baruk herri etxen arteko harremanak, prefosta, mena baruk jentarteko harremanake. Jenteik ez palin bara ez duk deus egiten. Eta hoik azkartuk, eta agian gehu haibuz, ebai, herriko etxik kambiatzen duk, prefosta, bestetan bezala, mena bi azkatzia, panoak edo kartelak izan gintxan, atarratzen, horren markatzeko dila izpala urte, edo zai urte guai, Otsagabian aurten berra izaikintie, eran nahi behita, markatzen tugula gue harremanak. Badiagu beste puntu bate, bai, badiagu lotua hanitz. Otsagabian bat prefosta Otsagabiko txapela, behita Otsagabiko izaltzu eta eskarrotzeko txapela, mena atarratzen badiagu maidalena ebai, eta berra izaduk. Atarratzeko puntu goenaduk, mena txapela duka atarratzekua, mena bai ebai, iuikua, eta barkosekua ebai. Gue herrik aminibat bermaneala iaikik izantuk, en ustez. Hordian gaiz egiteko alkarrekin dudaik gabe. Azken galtro gija, zer gaiten ahalduke Otsagabiako jenter, unat jiteko ezagutzen ezpadie guano, edo hobeki ezagutzeko, edo beste sumaiter, zer gaiten ahalduke atarratzea jiteko jenter, edo kimitatzeko? Dejaik baduk gaiza bat remarkatzen behit eta azken urte hoitan, algar ezagutzen behitugu, guagot gu betiranik Otsagabia juiten guntian, mena ikusten diat, azken urte hoitan, Otsagabiarrak, guagot ahabo horatiela, unat, bizitatzea, maidalen alat, Eliza deskurbitzea, Eliza edera behitu atarratzen, edo atarratzeko bizitzien ezagutzeko. Hordian usteriat harreman hoik, bi gaintietan azkartu behartugula, eta usteriat direkzione hunian giela ze hortan. Bai. Geobaruk, eta usteriat Otsagabiko eta atarratzeko bizitzien harremanetan azkar dela, baruk eta ez diat guano hanitxaipatu, mena kultur bizitzia. Otsagabian prefosta hanko dantzaiekin badie kultur bizitzia azkar bat, mena atarratzen ebai. Deja ipatu diat dantzatalia, ez duk, nik ja ez diat ezagutu, sekulan ukuatu, beti baruk gazte gibeletik jiten, formatzen, ikasten, eta geho bester jakasten, important duk, eta baruk atarratzene kultur elkarte azkar bat, daitzenen atarratza horregia, prefosta pastoal egitentik, ez pastolak baizik, maskarak, 2000an eginik izan zuitia maskarak, 2008an araberriz, eta 2021an berriz maskarak plantatzen duk atarratzen. Hordian, kultur bizitzia aski azkar duk atarratzen. Eta hoi, usteriat, gaiza interesan baden, eran nahi behitu, gaztik sartzen diela, bai komitea dela medio, bai kultura dela medio, bai kirolak dela medio, aipatu diagua deja, interesatzen duk eben herriko bizitzian sartzen duk. Eta horrekin batian, bester, bai, zabaltzen gutzak prefosta, lehen parte guntian Sibeoko herri elkarguan, oai Euskal Herrikoa duk, eta hortane jarraiki behar diagu, eta amini bat bester aldeja galt egiten hin, segiten ahalzen, horazien ez Nafarroko jentik unat, mena usteriat badugun lan bat, guano egiteko, gue kartielan, eta hoi atarratz eta Sibeoentako gaiten diat, gue kartiel nezagustazteko elkargua dela medio, bai beste eskualduner, eta bai kartiel guzietako jenter, prefosta. Hortan, badiagu beste lan bate egiteko. Eta geho,
ataratzen azken urte hoitan hurrenago zabaltu gutzak, zen eta dila hoai uste diat 2007an zen, errexibitu tiagu, bi errefugiatu edo jeslari familia. Bata beti guekin duk, heben bizi, integratuk, lanin, haurak eskolan, eta bigeren familia bat jinduk, Kosovotik, sartzen duk, ataratzeko bizitzian, integratzen duk, eta hoie interesen duk. Zen eta erraitenean, demografian, populazionian, beti ahulezian edo nekezian giela. Horien usteriat, behartugula, gue kartieletan, eta usteriat hoie, Otsagabien bergaiza dela, ego amiketako jente guago da habo erresebitzen behitie, ikusten diat eta entzuten diat aipatzen. Beha minibat hortane berzeian gutzen. Artiago erresebitu, bai xerotara, preforta, bai beste euskaldun, bai kanpoko jentik, gainti guzieta higinik, eta soizak azken urte hoitan, bai refugiatu zumaite, eta hoie untxaduk. Ebe eskaik hanitz. Ebe hi. Kaixo Iker, Kaixo, hemen gaude Isabako turismo bulegoan, hori da. aurkeztuko diguzu zure burua. Bueno, ni hemengoa naiz, Isabakoa, hemen jaio nintzen eta hemen bizi naiz, eta Isabako turismo bulegoko langile bat naiz. Eta zein da zerbitzu honen betekizuna? Bueno, gehien bat bisitariei harrera egin eta inguruari buruzko informazioa ematea. Eta zenbat jende baliatzen da zerbitzu honetan? Bueno, udan zehar 5.000 lagun gutxi gora bera. Bai. Asko, ez? Bueno, ongi dago, ez? Bai, Isaba bezalako herri batentzat. Herri txiki bat izateko, ez dago gaizki. Eta nolako harrera du erabiltzaileen artean? Bueno, nik esango nuke herri turistikoa izanek, jendea zerbitzuaren alde dagoela. Bai. Eta turismo bulego honen ardura nori dagokio? Udalarena da, ardura udalarena da. Isabako... Bai. Baina antolakuntza herriko enpresa turistiko baten esku dago. Bai. Eta hemen eskaintzen dituzuen zerbitzu guztiak doainekoak dira? Bai, doainekoak dira. Zerbitzu guztiak doainekoak dira. Bai. Eta informazioaz gain, baduzue tailerren bat edo zerbait? Bueno, informazioa emateaz gain, egiten ditugu bisita gidatuak, herriko bisita gidatuak, eta gero Erronkariko turismo bulegoarekin batera, zahaltzen ditugu edo eskaintzen ditugu natur irteerak, ingurua ezagutzeko, bai animaliak eta gauza horiek ezagutzeko. Bai. Eta areterria ezagutzen duzu? Bueno, pixkat bai. Ni eskolara hemen Isabara joan nintzen, eta txikitan, bi eskolen artean, interkambio egiten genuen. Bueno, udan zehar, guk hango ikasle bati gutunak idatzen dizkiogu, berak guri, eta gero urtean bitan edo hirutan joten ginen besteen etxera, egun batzuk pasatzera. Bai. Eta gero harreman hori galdu da? Bueno, niko hain ez nire, guk deitzen diogu korresponsal hori, pertsona hori. Berarekin ez, baina bere familiarekin hain daukat harremana. Mantentzen da, beraz. Berak juntzen Parisera lan egitera, eta hori, ja berarekin ez dut harremanik, baina bere familiarekin adibidez, bai. Eta aretez gain, mugaz bestaldeko herriekiko duzun ikuspuntua edo nolakoa da? Bueno, nik esango nuke hango herriak, gureak antzekoak direla, herri txikiak, nekazal tradizioko herriak, nun turismoa gero eta garrantzi handiagoa duen. Bai. Eta uste duzu Isabaren eta mugaz bestaldeko herrien arteko harremanak posible direla? Bai, turismoari dagokionez,
posibleak izateaz gain, nik esango nuke beharrezkoak direla, bai? Osea, orain zerbait egiten da, adibidez, hemengo arduradunak elkartzen dira hangoekin eta ematen dizkiegun, bisitariei ematen dizkiegun materiala, hori partekatzen dituzte. Gero ere proiekturen baten ere elkarlanean ari dira, bai? Mugaren bi aldetan dauden mendiko aterpeak lotzen, adibidez, eta azken finean alde bateko zein besteko bisitariak bi aldeetan dauden baliabideak ezagutzea, nire ustez helburu garrantzitsuena da. Bai. Eta orain bukatzeko aukera izan da bertako zerbait aipatzeko, zer esango zenieke? Nik proposatuko lieke bi lurraldeak elkarrekin modu sakonagoa ezagutzea. Mila esker zuen bisitagatik. Plazer bat izan da. Guretzat. Egin hon? Egin hon. Zue bi aurkezen halikuzen? Bai, ordin hilo jakapotornak edaitzenuk, salgizeko nuk bena huai atarratzen bizinik, eta prefosta alkarteko kidenuk. Ados, prefosta alkartia zer da? Ordin prefosta alkartia, duk alkarte bat, basabuko jente sumaitek antolatuik, hatxarrin pentsatzen zirean, zela zerbaiten beharra basabuian, mentz zela zerbait, ebe gaizale kontzertu antolatzeko, ala elhestatzeko, ala artetaik justo haiteko algarrekin, leku bat mentz zela, eta hortaik abiatu zian alkartiaen sedia. Eta horren ondotik, atarratzeko trinketin instalatu duk alkartia, baitzen ostatu bat hutsik, libre eta estatu honin. Ordin, hola. Hor zide, nur da apepres elkartin, atarratzeko jentik duzu eta erran duzu kontzertu, bazkai, eztabaida, besteik egiten duzie? Ordin, bai, abantxo basabuko bizizali gutuk, gazte ala, ez hain gazte bai. Eta egiten duguna, hilabetin behin biltzen gutuk, normal usin. Eta ostialeo zabaltzen jagu zerbaiten antolatzeko, ala justo ostatia zabaltzen jagu, normalki hastin behin. Eta helbuia duk zerbaiten zabalik ukatza maitia, ala proposamen baten ukaitia, kontzertu bat, ikusgarri bat, formakuntza bat, zer nahi. Eta prefosta izena nuntiko gara, zer nahi du jadanik eta nuntiko gara? Prefosta gara nahirik noski, sibeotarez, eta prefosta behar zela zerbait egin, hordiko gadik izena. Ados. Ordin, prefosta ipatuk, junen dituzu Otsagabia herria, ezagutzen duzia? Bai. Eta bakizu atarratzeko biazkatze bat badira Otsagabia ekin? Bai, badakiat. Ordin, ze harreman maizu edo ze ezagutzen duzu Otsagabiaz? Ordin, ni dantza nahinek, atarratzeko dantza taldin, eta ordin dantza taldiaekin urtoz bagutuk behin Otsagiatz dantzatzea. Eta huke bai urtin behin horatuk dantzatzea atarratzeko bestenik antiaikin. Eta hortik diat habuenik ezagutzen Otsagabia. Suiten behikia eta izantuke bai ikusgarri sumait, atarratz eta Otsagaiek algarrekin muntatuik. Ados. Herria konparatzen balin badutugu, baduzia zerbait erraiteko ze bat atarratzen ez dena Otsagabian edo kontraiua edo ze ikusi duzu han gustuko uken duzuna? Amini bat elhestatzez, konterrenat Otsagiiko jentek ejanik, han ez duk han beste jente bizi. Maneala, jentik habo irunian bizituk eta duk amini bat pausalik bat bezala, idoidik hastien kursin ez dela hain beste han egoiten. Heben jentia heben bizituk. Eta geho diferent. Herritipik, handik. Sorin dantzain bidez uiten zile urteoz hat, hankuken uizten kahunat jiten dutze bai? Bai, urtin behin. Ados.
Ze mezu higanazi nahi zenukezu, Otsagabiako jenter, heltu bada tarratze, prefosta edo zerbait haben bizitatzeko edo hunat habo jinazteko? Baina behartxek zin, bizitatzen. Zentako? Hola, ezagitzea. Badik aspaldi bihazkatzea itela eta ez gutxuk ez txagi beste algar ezagitzen. Egita. Ados, kumita duzatuk, eskerrik hanitz? Eskerrik hanitz, hei. Eta berriz arte. Atia. Kaixo, Sara. Kaixo. Aurkeztuko diguzu zure burua? Vale. Pues Sara Gale naiz, 19 urte dut eta Iruñean bizi naiz, han ikasten dut eta asteburutan Erronkarira etortzen naiz. Eta udan orain zabiltza hemen Julian Gaiarre museoan lanean? Bai, udan hemen lan egiten ari naiz eta orduan udan ere hemen bizi naiz. Eta zer aldi guzu kontatu museo honi buruz? Museoa Julian Gaiarreren bizitza ingurukoa da, eta hemen dokumentuak, jantziak eta garaiko bilogela ikusi daitezke. Eta aurten Julian Gaiarreren jaiotzaren 175. urte hurrena da, eta orduan enkintza asko egiten ari dira. Eta nor izan zen Julian Gaiarre, ez dakien arintzen? 19. mendeko tenore garrantzitsu da. Eta ze ekintza ari zarete antolatzen adibidez urte hurrena dela eta? Museoetxeare lehenengo mikroesposizioa, hori da jarduerarik garrantzitsuena, Taglea, La Scala de Milan izena duena, eta gero hainbat kontzertu eta umeekin zenbait tailer. Eta ekintza hauek udan zehar dira, ala urte osoan zehar? Mikroesposizioa izan ezik, beste guztia bakarrik da. Eta zenbat jende etortzen da ona bisitatzera? Gutxi. Urte osoan 6.000 inguru, baina gehienak, erdia edo eski, aste txuria dela eta umeak. Orduan, aste txuria etortzen diren aur guztiak pasatzen dira museo honetatik? Bai. Eta hemen badituzue bisita gidatuak, ala nola antolatzen zarete? Ez, hasieran museoa nola antolatzen den azaltzen diegu, eta gero haiek bakarrik ikusten dute, eta zalantzak izan ez gero guk aurkitzen dizkiegu. Eta nola antolatzen da museoa? Lehenengo solairuan dokumentu guztiak, gero bigarren solairuan jantziak eta mikroesposizioa aurten, eta goian bere logela eta entsaio gela. Eta hor ere laringea gordetzen da, hil ondoren kendu zioten zerbait aztertzeko edo. Eta hori da museoko igual gauzarik litxeena, bai. Laringea. Eta dokumentuen artean, ze dokumentu mota daude? Argazkiak, kontratuak, partiturak, horrelako gauza. Eta museo hau irekitzen duzue, noiz irekitzen duzue, uda osoa? Eta gero asteburuak edo? Hori da, bai. Udan goiz ez arratsaldez eta gero neguan bakarrik asteburutan. Eta gero aste txuriat, astan zar ere bai baino. Eta etortzen den jende gehiena badakizu nongoa den, gutxi gora bera? Hemen ingurukoa edo etortzen da ere urrunagotik? Andaluzia eta hortik ere bai, penintxulakoak eta gero atzerritar oso gutxi. Eta atzerritarren artean gehiengoak frantsesak, baino hurbiltasuna dela eta. Eta hona etortzen direnek, baztekiten ja Julian Gaiarreri buruz edo badakizu zer dela eta hurbiltzen diren? Helduak nik uste bai ezagutzen dutela, baino badaude beste hainbat ez. Aldatzen dizutela eta nor zen. Eta nolakoa da hemen lan egitearen esperientzia? Ona, lekula saia eta hasieran urdurita, baino gero orain ondoia. Eta Erronkarin bizitzea gazte izan da, nolakoa da? Nik uste, nik neguan ez naiz hemen bizi, ni neguan ez naiz hemen bizi, baino nik uste gogorra izaten dela, ez daudelako, ez dagoelako jende gazterik, eta gero ez daukazu deus egiteko. Eta hemen inguruko jendeak badaki museo honen berri? Adibidez gazteek? Ez, Erronkariko jende asko, gazte asko, Erronkariko jende asko oraindik ez da hemendik pasa.
Eta zer esango zenieke adibidez, uste duzu etorri beharko liratekela, merezi duela? Bai. Aurten etorriko dira. Bai. Bai. Eta, nola erabakitzen nuen zuk hemen lan egiten hastea edo? Pues, udan erronkari egon nahi nuen, eta lan egiteko aukera gutxi daude, eta hau, kurrikuluna bota nuen eta hartu zidaten. Orduan uste duzu hemen inguruan gazteentzat lana topatzea zaila dela? Bai, nik uste baietz. Eta baduzu harremana inguruko herrietako gazteek? Bai, festetan eta horrela elkartzen gara, baina bestela, bakarrik festetan. Orduan, hemen inguruko herrietako, zuen artean ez duzu horrela harreman esturik? Batzuekin bai, baina gehiagoekin ez. Eta mugaz bestaldeko herriekin? Ez ditugu ezagutzen. Inor, adibidez aret hemen ondoan izan da? Ez da ez inoiz egon. Eta museora etortzen dira mugaz bestaldeko jendea? Hori, frantses batzuk bai, baina bestela... Baina ez hemengo jendearekin harreman berezirik dutelako ez? Hori da, besterik gabe? Bai, bizitan daudelako. Eta orain, bukatzeko aukera izan da, adibidez, areteko gazte bati edo, galderaren bat edo mezuren bat bidaltzeko, zer esango zenioke? Zakit kuriosit, igual hango bizitza desberdina den erronkarikoarekin edo konparatuz? Agian jakin nahiko nuke hango gazteen egoera edo nolakoa den. Uste duzu desberdina izango dela? Ez dakit. Agian gehiago daude eta herri hauek geroz eta jende gutxiago daude herri hauetan eta ez dakit agian herri horiek bizi gehiago daukate edo... Kuriositatea, ez? Hori, bai. Mila esker, Sara, gurekin egoteagatik. Zuei. Egin hon. Oin hiebi aurkezten jaleikek? Bai, ordin deitzen iz Guillaume Astoy, ataratzen bizitzen iz. 25 urte bat dut. Eta hemen izigarri maiten dut kultura partida hartzen musikaekin eta eskubaladugaekin. Ordin heben bizi edo sortuik eta heben beti bizi, ze lan egiten duk eta erranduk eskubalua eta musika, ze musika instrumentu eta nuiztik eskubalua aikiz. Ordin da, hainiz lanin eskolan monetan elkartian eta ene haitaen horstatian ere bai. Eta ordin musikagatik hainiz trikia egiten, gitarra eta txula. Hainiz dantzan zunbait egiten eta badut hiotaldia txipia eben. Eta eskubalua hasiniz txipinitik. Jena ez dakit, bost edo 6 urte mentuz ez dakit. Jakin mehardik heben eskubalu talde gotor bat edo eger bat badela. Hilana euskoa, zer da lan hoi, ze egiten duk hortan eta euskoa heltu bada esplikatzia hitz sumaitez? Bai, ordin zer da euskoa? Euskoa duzu mone komplementera bat deitzen da. Ordin Horreiten zu, utizan iparaldin, ez? Iparaldin ebilten. Iparaldian aldugu iabilten. Horrein badiagu 6 komertzioak iabilten die. Eta 1.000 jente bai. Horrein albuia duzu komertzioak tinkantzen amili bat. Eta bai eskolariko mintzagia begiaztia. Ados. Odin hoi sozo sagarri bat duk edo komplementar delako bat. Zer da lan hortan dien zeitarzunak eta zertia puntuhunak? Puntuhunak duzu tokia bat ezagutzen. Eta lehenian hanuntzian hanin Garazitik, Donapaleun eta ez nian nio ezagutzen, badiat tokia txipi bat. Eta partida gogoran, senteren kostumatzeko, enpresak joaiteko, deitzeko, nahi dizi, esko bat aurkezpena bat ikaiten, eta gero dugu ikusten ze abantaia alduzi ikaiten.
Eta nik, bon, ez nizu bate komertzialak, hor nire gaur duzu, jenderen aitzinia joiteko. Hora duzu gogorrena partida, bena bon. Ados. Bon, hielan aipatuk, heltu bat Tarratze herria aipatuko diagu. Zer da goxo Tarratze herrian bizitzia ekin, zer du Tarratzek beste herriak ez dina, edo zer mentz du bai Tarratzek? Deja, herri txipi bat duzu, bosten gutuk horai zigusu behar. Abantalia duzu gaisa hanitz egiteko, goe herrian, badugu ibildia zonbait, geho esku baiuak, badugu ebai ez dakit, badugu besta honak ebai. Eta badugu beti gaztek, nahi die eben egoiten. Badugu ez dakit, Guiako gaztiak bezunbaitek apartamentia hartzen die eben, eta badie saltegiak, postak, zerbitzu zunbait, izigarri importantak gue herrientako. Eta zer mentz, ez dakit zer da zer mentz dena, bena bon, segur duzu, bon, hastian ez dugu zuzo behar animazionia, bera hori duzu ebai gue abantaliaz eta tranquila egituk urtian osuan eta udan hasten egia egin moa desberdinetan. Otsagabia herria ezagutzen duk? Bai. Juiten izo bai urtoz, Tarratzeko dantzaiak ekin edo Tarratze jabrigia ekin. Eta jumelaz bat egiten dugu. Nintziten die gu ebestentako gu bai juiten dugu dantza zonbait maiteko hantxe. Eta bai, ezagutzen dugu bai gazte zonbait. Zez berintasun bada uste duk Otsagabiako jenten eta Tarratzeko jenten hartin edo herrien hartin? Herri txipinia duzu. Eta bada gazte bai juiten die horai herria handi bat entakoetan, adibidez juiten die Nafarran, Pamponalat. Eta juiten die haste buian baizik. Gu badiagu anorsantza, aliagu gu elana sibuan begiatzen. Bena bon, badie gazte zomait behar die juiten lan txakatzeko. Han habo, jente gutiago badela hastin zehar eta hastundar eta maizik. Ez duzu ber gehoa ez. Urentzeko hanko jentik habo hunat jinditin, jadanik urtin behin jiten badiae, edo beste sumait, ebai hanko Otsagabiko beste sumait hunat jinditin, ze erraiten ahalduk edo ze kumita lusatzen ahalduk? Ez dakit, badiagu elkartziak izigarri dinamikoa. Hoi enbartan da duzu herri baten pizteko. Eta behar die behen enpresaba muntatzen. Segur duzu hastapenin gogor izanen da, behar dugu pazientzia ikaiten eta mentuz geho gaizak aitzinatuko di. Eta hanko jentik, Otsagabiakoak zer gaiten ahal gogua emaiteko, hunat jiteko? Pour leur donner envie. Hunat jiteko. Eba duzu gaizakanik ikusteko, eba duzu maindarenan juiten, horretzu ibildia egiten. Gio, eba duzu animazio zonbait, badiagu ihauteia edo maskalak ikusteko, parte handi bat hartzen duzu Siboko kulturetan. Eta alaxe, eta kirula maitatzen behitikie, badie esku pilota, esku blaua, edo errik bian, 5 minuten bian mendikotan, edo magolen, badie gaizak egiteko, bai. Ados, kumita luzatuik eskerrik hanitz. Eskerrik hanitz.
Egin hon? Egin hon. Hiebi aurkezen haleikuk? Bai, donc Francis Burguburu, ataratzeko eskubaluan Zibero taldien bigeren presidentanuk. Ados, ordin Zibero taldia ataratzekoa, esplikatzen haleikuk ze sumatzi den, nuiztik den taldia, ze mailetan aizi den? Bon, bihitzez egun badik oi bizpahi urte bagila berehun eta berroita hamar aizale. Batiak hamasei ekipa, eta eskola bat potikunetan eskaterentako bostetaik eta zortzita. Lehen potikun aldetik lehen taldia iduk Nacional 2, donc badik hiugeren urti dela hen jortan. Potikun bigeren taldia haiduk binibel BHSago, deitzen duk pre-nacional. Eta aurten lehentzen eskatilak lehen taldia jinduk potikun ber nibelila, Nacional 2. Zer den Nacional 2 gue heben nahidik eran laugeren Frantziako maila dela. Ados. Eta holako herri tipi batek, holako maila handian izatea, jantza badea edo? Tipi nagutzak dudaikabe, bai sorzan aldetik eta bai herritaren aldetik. Gue egutzak egunko egunien, Tolosa ikuntre, Angoulême, Bordele, Libourne, denak herriko handiago dutzak, edo bestena nahi gutzak bier bezala, bigren taldia ikuntre. Badenien lehen taldia, suposa bieren bigren Frantziako mailan, bigren ekipa baduk aitzen gu ikuntrikoa. Berriunta berroita hamar bat aizale balin bazide, sumat laguntzaile bada horren jamaiteko? Sekulez aski, ez duk sekul aski aizalen. Batiago egun, hoita hamar trebazale, biazka ekipan notan, eta beste hainbeste laguntzale. Ados. Zer da gogor holako elkarte batetan, zertien arrenkuak eta zertien heltu bada puntu positiboak edo hobena atzamaiten dukana? Arrenkuak egun hoz baduk zerbait berri, ez dakik zer den bihamena ikin eitzie. Bon, gastuna duk jenten alkarrekin aiaztia. Badibek denek ben aitzeko manea, badi sumaitek ez hor, nahola nahi dutzakai ez hola. Gogorena duk mundon ber zentzileta jaztiekoa. Geo, bon, prefosta hoi aitzien, bon, gu eskutzak hortan gainen sobe okupatzen, bai, gu ideiak patiak, bena ustentiak trebazaliek aitzea ben maneala, eta gogorena duk urte batetik eta buiel artien, bai sors sartziek eta sors elkitziek helditien berhenilakoa, hoi du gastuna guetako. Justoki nuntik horradia sorzak nula finantzatuik da horako elkarte bat? Elkartiak badik sartziek pakastentiak prefosta, eta badiak jente paketa jiten baita sogite, tordien pakatzen di sartzie eta bai edaiak horiek ekarten dikuie hiu partetaik bat, sorz sartzetaik. Eta geho badiak beste parte bat, batiak bantxu berehun laguntzale, txipi edo ehun eurotaik eta bose, biltzentiak beste parte bat hortaik. Eta geho aizaleko pakatzen di prefosta licentzea aitzeko manean, aitzeko dretan ukeiteko. Ados. Kamiatuko diagu gaiaz, bakik taratze Otsagabia herriaikin biazkatuik dela? Bai, badik. Eta ze ezagutzen duk Otsagabiaz? Otsagabia ni ataratzen hainuk lanin eta BHSago bizi, bena bestelan sentazikonik. Ordien Otsagabin duk guetako gazte dadik izanik, setemeko haste hatxarretan hanko bestak. Urtroz juiten hat? Urte hein bat eta hartino bai. Hainuk habo juiten, bena bestelan bai. Eta bestetaz aparte, beste harremanik? Ez diag eskubalun aldetik, ez diag bat ekutxetzaik hortan gainen. Gen ahiteko, bala. Ze bada ezagutzen dukan Otsagabian ez dena ataratzen eta ataratzen badena eta ez dena han edo kontraibua? Netako batuk berrostatiek.
eta uste jat batin berrarrenkoak, jentiek batutzak ene ustez beheago lanina ditze, eta segure asturentzez arraunatuk bizitzea bi egunentako, dehiu egunentako. Guk ber problematike badiagu, jente habos hülianago, bena besteik ez. Ados. Azken hitz bezala, ze kumita luzatzen alhukek Otsagabiako kataratzea eta heltu bat Ziberosporila jiteko partida baten ikustea? Nahi bati bai, gogoun ez dakat hantze badin, ez dakat badin ez disegure eskubaluik, parce irunian tutzak aizaliek ez dukurene berdikeren Otsagabiek eta irunia juiteko ordien. Nahi bati egin, ataratzen usuk utxatzentuk igan hastien horzutean, jara mustegun horzutean bai dantzan altzeko eta bai kantan aitzeko. Eta bai, nahi badi gohunez bai, bena gu eskutzak hat espadi eskubaluik guk aizarek eskutzak hat zeikezi bestan egitea junen hat. Eskubalu aizale balin bat, ahunat jiten halduke bai aitzea? Nahi bada bai, bena bo, hurru uska dukaleik, Me eskerik hanitz. Esker dela. Odin, Nafarru garaia ezagutzen duzu? Bai, ezagutzen jat. Eta handen Otsagabia herria? Bai, izan behiginen pastoalaekin atarratzen egin gynilaik han jokatzia. Eta odin, bai, jokatuik han, ze ezagutzen duzu besteik Otsagabia herria edo hanko herritarrez? Ez gaiza handik egia egan. Hanko dantzak eta jota eta bai, kultura aldetik bena geho ez gaiza handik ez. Badakizu atarratz eta Otsagabia biazkatu dira? Bai, hoi bai. Eta ordin dantzaekin eran duzu harreman zerbait uken duzula, zenulakoa eta harreman horren handitzeko ze egiten ahalitzateke? Harreman urtoz horra behitia atarratzeko bestetat eta igantia ekin dantzatzia. Eta pastoalane jelkaldi bat egin behizien, justoki bi herriak juntatuik behitia. Eta harrimanaen handitzeko, urtin zehar gaizahabo antolatu, gaztek elkar ezagutzeko eta elkarrekin gaizazun baiten plantatzeko ami bat habose. Eta azken gaiza bat, hanko jenter kumitatzeko edo jentei kumitain luzatzeko, zer reiten ahalduzu motibatzeko atarratzea jiteko? Heben ehan bezala bestaka igiela eta gynia ezer dela eta euska emaiten dugula eta bergiua dela. Eskerik hanitz. Deuretaz. Isaban ere bukatu dugu. Beraz, gaurko hau izan da guztia. Mila esker egoteagatik eta hurrengora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.